nosotros, lo dijo un artista vasco, Tabasco, Tabasco, lo del ojo era Tabasco, no lo decimos nosotros, lo dijo un artista vasco. Zori gaiztoa protagonista. Lo dijo un artista vasco. Hansen antes. Pasatzurantza orain. Bueno, ikusi zuenez, autopistia albo batean laga, eta ja, baserri munduan sartzen gara hemen Barakaldoan, Ez pentsau, baserriko ADN hori ez dugunik gorde, hemen ezkerraldean, Herribera, hau da, Nerbi Ibarra bai industrializatu zara, ontzigintza eta siderurgia eta beste kontu horiek. Baina mendia izaten jarraitzen du eta Barakaldo badauka. Lurtzoru zabal bat, orain udaletxea bizikleta kontuakin eta promozionatzen edo zabaltzen saiatzen ari dena. Baina, era berean, badakizue Bizkaiko txoriburu horrek eta gobierno basko berak alternatiba ferroviario berria nahi duela egin justo lur hauetatik, errekatxotik berriz ere, lehendik supersurra genuen eta orain beste tren variante hori nahi digute jarri. Eta bueno, hemen dirua esaten duenez, eta bideo askotan agertzen denez, mugitzen jarritu behar du. Pasatxu atzean utzi dugu, eta hemendik ordurak den batera Santagerako, beti nago Santanakin, Santagerako ermitatxoan egongo gara, eguneko lehenengo txakolintxua probatzeko prest. Bueno, Arantzakoa, ermitatxoaren joana, goiko aldetik, hemen mendietan, eta ikusten duzue. Baina buelta, hortik betik egingo dugu. Kadagua ibaitik zuzenean Zorrozara arte. Eta justo, tuberi hori dauden tokian, zubileta zera dugu, dorretxea. Badakizu beste bideo baten ere, hortik betik ibili gina da, eta gero Santagerako ermitara igo ginela, eta gertu hitz egiten genuela, azkenen urteetan eta, ez dakit, hildera noiz, udaletxeak olako zera bat egin zion, omenaldi bat, Joan de Zubileta izandakoari berak, monumentzion baita, elkanorekin batera, munduare bira. Bera sorte hotxere, Barakaldo bat izan genuen. Eta bueno, jaio, hor dorretxe hortan jaioko zen. Omenaldi egin bai, baina dorretxea hortxe jarretzen du, erdi botata, eta ez diote inorako esku hartzerik egin. Beraz, bueno, hemen txua dakigu. Gauzak esan bai, baina egin batez. Espada noski, autopistak, tren ferroviarioak eta halako kontuak egitea, hori bat. Hortxe behan, Zubileta dorretxea, eta antxe Santagerako fabrika. Bueno, hortxe, ermita bai, txakolinare bai, hala, bazen edatera. Hortxe, eta lotzia noski, San Vicenteko jaietakoa, Semos de onde Semos, eta mentxe, Santakera, Txakoli Ramon. Berto gaizta izango, bueno, Hala ba, osasuna eta askatasuna. Chocolatito. Lotxarik ez, janguikuan, aurrian, batzu txakolinakin eta besto llege, deportiakin, kagoen la mar.
hortxe bertan zabal garbi, Lotoko kaka guztia bilbotarrentzako ez, guretzako bai, eta hortxe, Santagerako txakolina berez egiten duena, Honek ez du mineral saporea, ez terroir, hau bai terroir berezia, honek Borgoñako pijoiek eta emango lukete dirutza edarrak, olako paraje batean beren ardoak egitearren. Bueno, honatxe, Santagera igotzeko, gari baten, egin zen bidea, ertaroko bidea, ez erromatarrena, baina mentxe dugu nola batzutan gauzak edo nola egiten dira, ze normalean dakien jendeari ez zaio kasu putaik egiten, eta, hontan bere garaian, tematu ziren bide hau berreskuratzen, argitara, dinot, azalerara eramaten, eta mentxe ikusten dugu segertatzen den olako kontutan, ezta? Ez badakigu urak eta nondik mugitzen dian, amendik justo, alboko zea ontara, bagoada ontara jaisten zan ura, torrente bat egiten zuen eta argi guztiak mugitu eta eraman egin ditu, errekarantza. Eta aldiz, perpendikularran ditugune satila, bere hortan jarraitzen dute. Kableak moztuta, alboan dena burdina, altzaidua, bueno. Taletxeak, hemen, sartu beharko luke dirutxo fiska bat. Gunstoiak! Hala. Hementxe. Kada parian, baiana sartua, beste txakoli, guztiapen bat, harrigarria, benetan. Hemen, Castillo de Perejil bezala bedarrakin, baina, konturatzeko laborma pareta hauek berezia direla, barrotxe duzue, lehio geminiatu bat, hor ikusten zaio, garren mendekoa edo izango dela, eta hau da, Barakaldo osatzen zuten, edo Barakaldo elizatea osatzen zuten, edo osatuko zuten, 13 dorretxeetarik bat, Zubileta dorretxea, hementxe goian Zubileta kalea dugu, Kadagua bazterrean, balkoia eta lehene asko zazere etzea gozeon, hortxe, balkoia, Eta mentxe, joan dezu bileta ura, jaio zen tokila. Oraindik ere, 13 dorretxaietatik, ez dakite, pare bat egongo dira zutunik, hau da bat. Erreformatuan dago noski horretera zioten beste bizitoki bat. Eta, halako kontua ditu, antxe ere, txakolina, hemen alboko etxea, patxi izenaren txakolindegia dugu. Eta, hortxe duzu, Eta, nahiko leku berezia, udaletxeak guztiz abandonatuta daukana. Azkenengo orain dela 2-3 hilabeteko tirozioa ere, mentxe alboan izan zen. Beraz, pentsa zerako girua dugun hemendik. Baina, berez ere, Barakaldo aserako, zonalde bat. Hemen ibaia dugu noski, Nerboi ibaia hortxe alboan dago, ez dakite hemendik 500-600 metrotara egongo da. Eta, horretxe esan nahi du, bere garaian ere, ziurrenik ere ona, azelako, Bira. Hau dorretxetik eta ateratuak izango dira. Eta hortxe, presoen ikurra, eta ikurriña. Como Dios hil acero mandan. Eta mentxe, baita, jendea heldu dira, oturuntza prestatzen, eta mentxe, hortxe ikusten duzu,
eskutua baita ere. Eta, holako sekontuak hemen, Barakaldon baita noski. Eta hemen beste biztanleako juakatua, dana buelta-bueltaka. Hala ba, urrengo batean, ez baduzu zautzen, datorren santaketatzean, etorri ona, Txakolindi honetara, igandean, eta oturutza berezia egin ezazue. Arratxaldeko 6-ak, luze joan da, Txakolina kontua, eta etxerako bueltaina da, Hemen Zubieta karea, Zorrotz Arantza, egun hau pasata, jauda berria etorriko zaigu, eta beste perigia eta evento gastronomiko batzuk etorriko zaizkidu. Eta, bueno, oien berri emanez, hementxe ibiliko gara, betiko legez. Beraz, ondo izan, eta urren artio, Barakabuz!